Gidaririk gabeko autobus automatizatutako lehenengo garraio zerbitzua martxan jarri dute gaur Donostian. Urrengo hiru hilabeteotan, Gipuzkoako Parke Zientifiko eta Teknologikoan 2 kilometroko ibilbidea egingo dute ibilgailu elektrikoek probagintza. Gidaririk ez izan arren, operadore bat joango da beti, erabiltzaileei informazioa emateko eta behar izanez gero ibilgailuaren kontrola berenganatzeko. Bueno, orokorki autobus honek dara beti daki oso sistema oso detalia askokin daki momentu guztietan nun dagoen kokatuta. Beste aldetik dauka oso errealitate handia eta zehatzarekin parkearen datu guztiak. Eta gero dauzka, beste aldetikan, hainbat sistema redundanteak esaten da, errepikatutak, teknologia diferentiak erabiliz, bai ikusteko almena, radarrak, jakiteko, ea zerbait gertatzen ari den bere inguruan. Eta gauz guzti horiek integratuta eta ondo nahastuta, autobusa gidatzeko, bera bakarrik mugitzeko gaitasuna ematen digu. Gaur erronka handi bat baldin badaukagu da mai gainean eta eskuartean hain zuzen ere mugikortasunaren adela. Mugikortasun iraunkorraren erronka. Hori da gure hiriak mai gainean momentu honetan daukan erronka nagusienetariko bat. Eta proiektu honek bete-betean ematen dio gure asmo eta helburu horri. Gu udaletxe bezala inplikatuta gaude erabat, erronka honi erantzuna ematen saiatzen, elementu askorekin, pieza askorekin, proiektu asko aurrera eraman nahi ditugu gainera. Zalantzari gabe benetan garrantzitsua da gure hirian ematea, gure hirian aukera izatea honek erakutsi diezagukena ikasteko eta esperientzia berriei atea irekitzeko, ez? Ni uste eredu dalako, etorkizunean nahi dugun etorkizun hori dantze aldera. Zerbitzua doakoa izango da, goizeko 7:30-etik arratsaldeko 7:30-etara egingo dituzte bidaiak 10 lagunentzako lekua duten ibilgailuek, astelenetik ostiralera.